Kaixo, esan didate Jakuren urtebetetzea dela, edo Jaku edo Kimetzena. Bai, Kimetzen urtebetetzea da. Ez, igual Jakurena da urtebetetzea. Liatzen naiz asko, Jaku edo Kimetz urteak egiten ditu. Bueno, ara, igual egun berean egite dituzte biak, ez? Izan daiteke, Jaku eta Kimetz egun berean egite dituzte urteak. Orduan festa doblea izango da. Ze suertea dakaten batzuk. Bueno, ara, nik badazpadare, bioi zorionak bidaliko dizkiet, Jakuri eta Kimetzei, igual horra aurrean zaudete. Zuei, urte betetze zoriontsu bat, ospatzea, tarta asko, eta gerra tarta bat egiteko tartak edukiz, gerra tarta da munduko gauzarik politena egitea batez ere zure urte betetzea bada. Eta esan didate, bai Jakuri eta bai Kimetzei gustatzen zezkizue ipuinak, historiak, edo alako gauzak. Ara, nire opari izango da, historio bat kontatuko dizuetala. Eta historio, egia da ez da ipuin bat, ez da historio bat. Da niri gertatu zitzaidan gauza bat. Niri eta nire lagun bati. Begira, ni nengoen behin Jaizkibel mendian, badakizu Jaizkibel mendian non dagoen, bai, seguro, egon zarete, Pasai San Juanen, Donibanen, egon zineten, eta hor dagoen mendia, eta mendi horretan dago leku bat goian, dela Arkondieta. Arkondieta izena daukate, ikusten ditxasoa, baina importantena da. Bertan esateute korsarioak edo piratak elkartzen zirela, eta antxe, hangoko bazulotan eta lurrazpian ere, beren altxorrak eta izkutatzen zituztela. Baina hori esaten dute. Eta behin nengoen ni paseatzen nire lagun batekin, Arkondieta inguru horietatik, eta derbende nire lagunak esan zuen, begira zer dagoen hor. Eta hartu zuen belarretik alako giltza txikitxo bat, urreantzeko giltza bat. Eta esan zuen, hau, behar bada, agian izan daiteke piraten altxorran kutsa zabaltzeko giltza. Zu pixkan burutik etzaude, esan, bai, seguro zemen piratak biltzen ziren, eta esaten dute, bera altxorrak izkutatzen zituztela, eta igual, hemen dago, bai, horra egongo da. Giltzatxoa 200-300 auskalo zenbat urtetan hor belar gainean gu pasatzeko zain, eta zergatik ez, gauza raroak ikusten dira munduan. Eta esan zuen, zulo bat egin behar dugu, zulo bat. Eta, tira, egingo dugu zulo bat, eta kotxean beti eramaten zuen pala bat eta pikotxa bat, bazpadare, igual altxor bat, topatzen zuen. Eta esan nuen, badakizue, laguna dira, eta, lagunde bat zaie. Eta alaxe, hasi ginen, zulo bat egiten, zulo egiten, eta repente, kas, soinu bat. Tanto, kom, zer da hori. Eta lurrak enduen nuen, eta antxe, kutsa zar bat topatu genuen. Atera genuen, dena zegoen erdoilduta, lokatzekin, dena txukundu pixka bat, eta begiratu genuen, eta ara, antxe bat zeukan zerraila txikitxo bat. Eta hartu genuen giltza, eta nire laguna, ikusten. Sartu genuen giltza, zerraila horretan, buelta bat eman, bi buelta eman,
Bigarren bueltarekin, tapa, pom, iriki egin zen. Eta kutxa barrura begiratu genuen, eta han barruan topatu genuena. Beste batean kontatuko dizuet. Eta orain ondo ospatu zuen festa, zuen urtebetetzea, eta badakizue, baldin badakazu lagun bat historioa kontatzen dakiena, inoiz ez duzu ezerri beldurrik eduki behar. Zorionak, eta ondo pasa, eta beste batean kontatuko dizuet zer topatu genuen kutxa horren barruan.